Euskal Herria Irratian, Irrintzi Dorrean bisitekin segitzen dugu. Arrotxapeko Patxilarraintzar ikastetxeko lehen hezkuntzako bigarren mailakoak etortzen ari zaizkigu bisitan, azken orduotan, azken egunotan, eta orain hemen dauzkagu berriro Marisaren gelakoak, hau da, lehen hezkuntzako bigarren mailako C taldekoak. Lehen etorri dira gelaren erdiak, eta orain beste erdiak dauzkagu, eta jakin nahi dugu ze izen abizen dituzten. Zu hasiko zara, esanen diguzu, zein da zure izena eta zein abizena? Josu Biguria. Osongi. Gorka Garate. Osongi. Xabi Urabaien. Iker Garbaio. Ainhoa Montoya. Milian Zeberio. Andoni Iriarte. Usue Mercero. Iratxe Etxeberria. Egoi Jemene. Aser Zilbeti. Oso ongi egin duzu, oso serio, oso profesional, ematen du irratilariak esatari profesionalak zaretela. Ederki, bueno, ibili gara izketan, pixka bat eta kontatu izkidazue gauza batzuk. Adibidez, ze musika gustatzen zaizu ezuei? A ber, banan. Iratxe. Kentzazpi. Kentzazpi. Egoi. Radio Marka. Radio Marka gustatzen zaizu, baina ze musika talde edo gutxi gara berea la milio. Esne Beltza. Esne Beltza, oso ongi. A ber, Andoni geneukan hemen. Bueno, txanda pasakin bestela. Nire bai Esne Beltza. Esne Beltza gustatzen zaizu, bai, Xabi Solano, abeslaria bizarduna zejatorra den. Niri Esne Beltza eta Kentzazpi. Oso ongi, hemendik Ikerrek zer dio? Esne Beltza. Esne Beltza. Nik ere bai. Zu ere bai. A ber, Gorka. Mátame Camión. Mátame Camión, zer da hori? Ni, el grupo de mi tío Iñaki. Zure Iñaki. Zure osaba Iñakiren taldea. Oso ongi, bilatuko dugu. Ederki. Josu. Aurins. Gustatzen zaizu. Oso ongi. Esne Beltza. Esne Beltza zuri ere. Eta jazta, hor txutziko dugu, oso ongi. Musika hori gustatzen zaizu. Ezu eta ene kantak ez duzu aipatu. Niri ere kanta. Eta badakizu Euskal Herria Irratiaren aldeko disko bat atera zutela. Euskal Herria Irratia. Oso ongi, a ber, badakizu kantua nortzu dakita, Ni bera, bai. bestu? Venga, bestu. Euskal Herria Irratia. Izan zaitez zenitean. Euskaratzen energiak. Egin izazun bidea. Zeinen ederki hau etzegoen prestatuta, Guri argi gera bedi, oso ongi. Bueno, eta gero, ibili gara ber notiziak egiten Txiste eta dituzu. igarkizunak egin dugu. Bertzekarri duzu, zer? Txiste eta igarkizunak. Igarkizunak eta kantaren bat ere, bai? Bai. Oso ongi. Baina aurretik pixka bat esan dugu guk musika egiten dugula eta notiziak ere emate ditugula. Txiste. Ze notizia entzun duzu azken bolada nola buruatzen zaizu zerbait, ze albiste, ze berri. A ber, Josu, zer diozu? Ez. Bueno, pues ez dugu notizia interesgarririk entzun, azken boladan, zer? Barcelona irabazi zuela. Vale, albiste bat izan. 0-8 Deportibo hori. 0-8 irabazi zion, Bai. Ze ikaragarria, zer, Maitea? irabazi zuen laugo. Bueno, orduan, Eibarri. interesatzen zaizkigun albisteak dira kirol albisteak, ez? Futbolekoak. Futboleko, kirola oro ez, bakarri futbola. Bueno, pues aukera bada. Egiten dut taekwondo. Zuk egiten duzu taekwondo. Eta ni futbola. Eskibaloia, venga, itzein ezagun. Bai, eta, a ber, zeinek, banan eginen dugu, ronda bat. Zuk zer egiten duzu? Futbola. Zuk egoi? Futbola San Juanen. San Juanen, oso ongi dori ban. Euskal dantzak egia da. Nik ere Euskal dantzak. Futbola Patxilarraintzarren. Oso ongi, milionek. Taekwondo txantrean. Oso ongi, Atletismo burladan. oso ongi. Futbola Arrotxan. Eta? Saskibaloia Patxilarraizan. Oso ongi. Gorkak zer egiten du? Futbola Patxilarraintzarren. Eta Josu? Taekwondo Arrotxapean. Oso ongi. Bueno, oso ongi kontatu Dauderi talde jazuen. Patxilarraintza. Bai, oso Eta ongi. San Juan. Ederki. Bueno, orduan eginen duguna izanen da, ekarri dituzuen hoiek orain ongi egin, bale? Nondik hasiko gara? Marisa, zein hasiko da? Hasiko da, Zerra aginak ditu txantxarrik jabe itxasoan guztiak beldurtuta daude. Zer da? Tiguroia. Marrazoa, oso ongi. Ederki, oso ongi, Iker? Beste bat? Xabi. Venga, Xabi. Nire ezpatan zindan zorroan zorroztu. Uretan daukat baina inozen zait erraildoi du. Parece espada. Espatarraia. Oso ongi. Nor gehiago? Zu, Ainhoa? Sakatzen badute kantatzen du garai. Ate ondoan bizi da, baina ez du sartzen. Txirrina!
hau denek zekiten. Eta orain, nor, zuk txistea daukazu egoi? Eta Andoni. Eta Andonik ere bai. Zein da txiste kontalaririk onena, gelan? Untzuz lehenengo kedau betu. Zein animatuko da? Goi, animatu. Bai. Bi lapur eskapatzen dira karteletik. Lapurrak teiatuan daude eta polizia behan. Egiten du teiatua. Klak, esaten du polizia. Nor dago hor, eta esaten du lapurrak. Miau. Esaten du, bakarrik da katu bat. Eta gero, klak, nor da hori? Beste katu bat. Oso ona. Andoni, zure txanda. Irakaslearen eta ikaslearen Ez ukitu mikrofonoa bestera entzunen da. Plom, plom, plom. arteko elkarrizketa. Zenbat ezur daude zure gorputzan? 208 jauna. Buru gogorra, ez alzidan esan atzo 207 zeudela giza gorputzan. Bai, baina gaur oliba bat jandut eta ere zurra irentzi dut. Zurreta guzti, ez? Oso ona. Andoni, ederki egin duzue, bueno, oso ongi. Orduan orain kanta geratzen zaigu, ez? Bai. Ze kanta prestatu duzu? Orioko balea. Orioko balea. Baina bakarrik parte bat. Zati bat oso luzea da, kopla luzea dira. Dena. Bakarrik daki Bueno, ateratzen zaizu. Venga, bat, bi, eta hiru. Maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldian. Handia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan datorria. Ondarra arrotua zuririgaria, zorria zeuzkan eta hiekotan aian. Ze ongi. Iruditzen zaizue txaloa merezi duzuela, txaloa merezi dituzuela. Ba, venga, jo txaloa. Eta amaitzeko, nik uste dut oso ongi egin duzuela. Bera zer, gora Patxi Larrainzar, gora Rotxapea, gora Marisaren gela. Gora Donibane. Gora Donibane, hori zure futbol taldea. Gora Patxi Larrainzar. Gora Patxi esaren dugu? Venga, ba, begiratu denokorra, ze hor ikusten ariko dira etxean. Beraz, bat, bi eta hiru. Gora Patxi! Oso ongi, onaino.